Kaixo, hemen gaude Usurbilen zuzenean. Korrika iristear da. Usurrio Gazte Asamblea Aztarrikak gazte kilometroa erosi du. Kale Sartikan Santuenera bidean. Eta Usurrio Gazteak presta ageri dira euskararen alde korrika egiteko. Ea zer dioten? Zer da zuentzat korrika? En plan, Jon Maia kantua gara, Euskal Herrian korrika. Netzat euskera morroka. Herri baten indarra. Nortasuna. Konprometua. Kaixo pareja, zer da zuentzat korrika? Bueno, herri maitasuna eta indarra. Hoi da. Apa, artiak, eak behitzat estiratzen, baldak algaldera bat itia. Zer da zuentzat korrika? Netzako batasuna. Netzako etorkizuna. Eta importantena, nazio kultsua. Presta altzaudete korrikako? Euskaraz mintzatzea zein beti daupres korrikako. Baina noski, behin hasita gehatzeko arazuak. Ilusioa nabari korrikan! Kaixo artia, presta altzaudete korrikako? Gu beti prest euskararen aldituko. Usurbilen ere, euskararen alde! Euskararen alde! Badator korrika! Pauso, euskarakari. Pauso, gelditu bari. Pauso, maitatu ari. Pauso. Lekuko aldaketa? Usurbilen ere, euskararen alde! Usurbilen ere, euskararen alde!